Egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, Leire Gallego elkarrizketatuko dugu, bera, ELA sindikatukoa da, eta etxeko langileen helegiteari buruz hitz egingo digu. Baina lehenbizi, goazen efemeridetara. Gaurko egun batean, baina 1492an, Kristobal Kolonen espedizioa abiatu zen Andaluziatik. Mendebaldetik Indiara joateko bidea zabaltzea zuen helburu. Ezagutza nautikoak eskuratu, aberastasunak eta ospea lortu eta kristautasuna zabaldu asmoz. 2 hilabete pasatxora urriaren 12an iritsi zen espedizioa Atlantikoaren beste aldera, Antilletara, nahiz Kolonek Asia zapaldu zuela uste. Hortik aurrera, Espainiako koroak jatorrizko herrien genozidioa hasi zuen kristautasunaren izenean. Bertako jatorrizko herriak zapaldu eta euren aberastasunak lapurtu zituzten. Indigenen lurretan koloniak ezarri eta ehunka kultura eta hizkuntza desagerrarazi zituzten. Euskaldun askok hartu zuen parte sarraski hartan. 1979ko abuztuaren 3an, Felix Arnaiz Maeso hil zuten tiroz Erromon, Espainiako polizia batek. Jaiak ziren eta leihoan bizi zen burgostar hau lagunekin festara joana zen. Egiten ari ziren zarata medio udaltzaingoa azaldu zen oso modu txarrean. Lagun taldeak beste norabait joatea erabaki zuen. Agente bat ordea, pistolarekin zain zuten. Arnaiz polizia autora eraman zuten eta bularrean tirokatu zuten. Urte batzuk geroago, 1985an, barraskilo operazioarekin Baiona eta Hendaya arteko errepideak blokeatu zituen sehaskak. Autoz abiadura oso geldoan ibiliz, Baiona eta Donibane Lohitzune eta bertatik Hendaiara doazen 2 errepideak blokeatu zituzten. Zonaldia, turistaz mukuru zegoen garaian. Jendarmeek esku hartu zuten bideak desblokeatzeko. Urte hartean sehaskak Hezkuntza Ministerioarekin sinatutako hitzarmena zapuztu zuen Konstituzio Kontseiluak eta horren aurkako protesta zen. Azkenik, 2015an, Suzuko Tamura hil zen 81 urterekin, ohorezko euskaltzen japoniarra. 1934an, Japoniako Aichi prefekturan jaioa, hizkuntzalaritzan lizentziatu zen Tokioko Unibertsitatean eta euskararekiko interesa piztuta berau ikertzen hasi zen. Euskal Herriarekin ere harremana izan zuen, eta Jose Mari Sateustegi euskaltzainaren eraginez, kristautasunera bihurtzerakoan, Ainhoa izena hartu zuen bere baitaioan. Ingelesa, alemana, frantsesa, mantxuera, euskara, gaztelania, ainuera eta inuktitut euskaintzak zekizkien, eta horregatik euskaltzaindiak 1986an euskaltzain urgazle eta 2000an ohorezko euskaltzain izendatu zuen. Eta orain, ikus dezagun aste honetako agenda. Eta orain, ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak.
Egunon, ongi etorri. Lehenbiziko eta behin, eskatuko dizut zure burua aurkezteko, nor dugu Leire? Bale, ni Leire Gallego naiz eta naiz ELA sindikatuko general horreko eta ekintza sozialeko arduraduna. Azalduko diguzu zein den gaur egun etxeko langileen egoera Nafarroan? Bai, ateratzen diren datuen arabera, oraintxe bertan pentsatzen dugu, 9.000 etxeko langile inguru daudela Nafarroan, horietatik laurden bat edo erregularizatu gabe dago, eta sektore honetan gertatzen da bezala, ez bakarrik Nafarroan, orokorrean, ia 100%, oza, 95%tik gora emakumeak dira, eta horietako asko erdia inguru edo pertsona migratuak edo arrazalizatuak dira, ez? Azkenen, zaintza sektorea ein baten eskulan migratuan oinarritutako sektore bat da, ez? Horietako askok zaintza lanak egiten dituzte, eta beste batzuk soilik garbikuntza lanak, ez? Baina gehien batek zaintza lanak ere egiten ditu. Eta lan baldintzei dagokienez, pixkat badakiegu, ez? Oso modu prekarioan egiten dute lan etxeko langileek, gehienak soldata minimoarekin daude, hau da 1.221 euro 14 ordan saritan, eta lan egiten da askotan segurtasun neurririk gabe, ez? Adibidez, azken legeen arabera etxeetan arriskuen ebaluazioa egin beharra dago, eta oraindik ere etxe askotan eta askotan hori ez da betetzen. Eta gero, sektore honetako ezaugarriak dira, lanaldi oso luzeak egiten direla askotan, deskantsuak ere ez dira errespetatzen, ez da egunerokoak, ez da asteburukoak, ordu estrak egiten dira, eta orduan, pixkat horrela ikusten dugu guk sektorea. Zergatik erabaki duelak gai hau berriz ere lehen lerrora ekartzea? Nik esango nuke, azkenengo inkluso hamarkadatan, hau da, 2000 adibidez urtetik aurrera edo, langa bat jartzeagatik, zaintzen gaia eta zaintzen sektorean dauden langileak gure estrategiaren erdigunean egon dira, eta de hecho, azkenengo hamarkadetan borroka oso garrantzitsuak eta luzeak egon dira zaintza esparru ezberdinetan, ez? Euskal Herri osoan zehar, bereziki igual saregoitzetan, baina baita etxez-etxeko laguntzan, baita ezgaitasuneko sektorean, eta etxeko langileen kasuan, egia da, sektorearen ezaugarriengatik, dala sektore bat, zailagoa dala sektorea antolatzea, langileak bakarrik daudelako etxeetan eta baina baita ere oso presente egon direla gure organizazioan, ez? Gainera hor pandemiaz geroztik, pandemia garaien zaintza lanen esentzialtasuna gaineratu egin zala eta horren garrantzia eta aitortza azpimarratu egin zala, hor adibidez guk 2020 eta 2021 urtean zehar 3 greba egun deitu genituen zaintza sektore guztietan, bereziki helburu horiekin, ez? Zaintza lanen aitortza bat egiteko eta lan baldintza duinak aldarrikatzeko. Orduan, etxeko langileen lan baldintzak eta etxeko langileen auzia beti egon da oso presente gure organizazioan. Zer da modu errazean azalduta erreferentziazko hitzarmen kolektibo bat? Sektore batzuetan ez dago hitzarmenik arrazoi ezberdinengatik edo ezaugarri ezberdinengatik, kasu honetan, adibidez etxeko langileen kasuan, ez dago patronal zehatzik, familiak direlako, eta horrez da, sektore honetan ez dira hauteskunde sindikalak egiten, orduan ez dago ere propio
langileen ordezkaririk, ez? Orduan, kasu hauetarako langileen estatutuak jasotzen du aukera bat, eta da, bueno, indarrean dagoen beste hitzarmen baten efektuak edatzea ezaugarri hauek dituen sektore batean, ez? Demagun, bueno, eta antzeko funtzioak ditun beste hitzarmen bat. Demagun, horregatik guk erreferentzia bezala hartzen ditugu adibidez, edo garbitasuneko garbikuntzako hitzarmena, edo etxez-etxeko laguntzako hitzarmena, ze azkenen, zaintza lanak eta garbikuntza lanak mankomunak dituzte, etxeko langileek egiten dituzten lanekin, eta orduan, hori da, azkenen estatutuen langileak ematen du aukera beste hitzarmen baten efektuak edatzeko hitzarmenik ez dagoen sektore batean, ez? Eta hori da, guk eskatzen duguna. Zergatik uste duzue etxeko langileek halako hitzarmen bat behar dutela? Bueno, pixkat ere komentatutakoagatik, ez? Beraien, etxeko langileek alde batetik ez daukatelako hitzarmen kolektiborik, ez propiorik, ez referentziazko hitzarmenik, orduan dituzte oso baldintza oinarrizkoak, ez? Azkenen langileen estatutua aplikatzen zaie, soldata minimoa da derrigorrez aplikatu bartzaiena, hortik gora bada pixkat kontratatzailearen arabera, eta, modu oso zaurgarrian egiten dute lan, ez? Azkenen, etxeetan, pertsonen etxeetan egiten dute lan, inongo segurtasunik gabe, askotan, internen kasuan bezala, beraien etxea da, azkenen enplegatzailearen etxea, edo, lantokia da beraien etxea, hor bizi dira, ere askotan ez dira betetzen segurtasun neurriak, ez? Eta horregatik uste dugu behar dutela beste kobertura gainontzeko langileok ditugun, ez? Koberturak, sektore gehienetan badago aukera hitzarmen kolektibo bat negoziatzeko edo atxikitzeko beste hitzarmen kolektibo batera, ez? Eta etxeko langileen kasuan ez daukate aukera hori, eta horregatik eskatzen dugu. Zergatik proposatzen duzue Nafarroko eraikinen eta lokalen garbiketa hitzarmena erreferentzia gisa? Kasu honetan, guk prozesu hau adibidez abiatu dugu bai erkidegoan eta bai Nafarroan, eta egia da bi erkidegoetan hitzarmen ezberdinak eskatzen, edo gure eskakizuna ezberdina dela erkidego bakoitzean. Baina horren arrazoia da juridikoa eta ez bestelakoa, ez? Adibidez, erkidegoan pixkat aztertuta ze hitzarmen kolektibo dauden, eta legeak jasotzen duen baldintza bat da indarrean dagoen hitzarmen bat izan behar duela. Orduan, erkidegoaren kasuan indarrean dago etxez-etxeko laguntzako sektore, hitzarmen ezberdinak daude indarrean, eta hortaz guk aukeratu genuen, lan baldintza hoberenak dituen hitzarmena, ez? Eta horregatik erkidegoaren kasuan adibidez, gainera erkidegoan lurralde ezberdinak daude eta lurraldeka dira hitzarmenak. Orduan, Bizkaiko etxez-etxeko laguntzako hitzarmena eskatzen dugu. Baina aldiz Nafarroara baldin bagoaz, ez dago etxez-etxeko laguntzako hitzarmenik ointxe bertan. Orduan, legearen baldintza bat da, indarrean dagoen hitzarmen bat izan behar dela, eta orduan horregatik eskatzen dugu garbikuntzako hitzarmena izatea. Ze azkenen, funtzioak antzekoak izan behar dute, eta uste dugu baldintza horiek ematen direla, bai garbikuntzako hitzarmenean, eta bai etxez-etxeko laguntzako hitzarmenean. Eta hori da arrazoia. Zer hobekuntza ekarriko lizkieke hitzarmen horrek etxeko langileei? Hobekuntzak
alor guztietan edo bueno, komentatu bezala zentzu guztietan, ez? Azkenen atxikitu alko liratezke hitzarmen bati eta langileen estatutuarekin konparatuta bueno, esparru guztietan ditugu hobekuntzak, osea, soldatan, lanaldian, bueno, oporren erregulazioan, deskantsuen erregulazioan, danetan, ez? Eta bueno, uste dugu, langile hauek ere, gainontzeko langileek duten eskubidea badaukatela, dela, erreferentziazko hitzarmen bat eukitzea, ez? Ze azkenen, estatutuen, osea, horregatik guk egiten dugu negoziazio kolektiboa aldegun sektore guztietan, eta da estatutuen langileen oinarrizko baldintza horiek gainditzeko edo hobetzeko, ze horiek dira oso oinarrizko baldintzak. Orduan, zentzu guztietan ekarriko lizkieke hobekuntzak. Duela urtebete egin zenuten eskaera, ze erantzun jaso duzue ordutik? Ez dugu inongo erantzunik jaso. Orduan iruditzen zaigu arduragabekeri galanta dela gobernuaren aldetik, edo lan sailaren aldetik, ez erantzutea aldarrikapen edo eskakizun honi, ez? Uste dugu badala gai bat mahai gainean dagola, kezka badagola etxeko langile pairatzen duten prekarietatearen bueltan, askotan gobernuek, eta Nafarroako gobernuak bereziki, zurik eta morea egiten du, eta feministatzat jotzen du gobernua, eta abar, baino gero, neurri zehatzak aplikatu ditzazketenean horrelako sektore feminizatu eta zaurgarri batean, ez dute ezer egiten. Eta hori izan da erantzuna. Osa, inongo erantzunik ez da egon. Zer erran nahi du administrazioaren isiltasun negatiboak? Bueno, horixe bera, hau da, ez dutela erantzun, eta orduan hori da prozesu juridikoa. Hau da, administrazioan dauden prozesuetan, batzuk erantzuten ez den kasuetan, batzuetan dago silentzio administratibo edo isiltasun administratibo positiboa, horrek esan nahi duela, administrazioak ez duenean erantzuten, onartzen dizutela zure eskakizuna, eta beste prozesu batzuetan, hau dala adibidea, dago isiltasun administratibo negatiboa. Orduan, kasu honetan, juridikoki horrela da, hau da, administrazioak ez duenean erantzuten, guk ulertu behar dugu ez dagoela negatiboa dela, hau da, ez zaigula onartzen gure eskakizuna, eta horregatik sartu dugu, erabaki dugu, sartzea elegitea. Horixe galdetu behar nizuen horregatik erabaki duzuela, ez da, elegitea. Eta bertzalde, langileen estatutuaren 82.2 artikuluak ze aukera eskaintzen du kasu honetan? Bueno, lehen azaldu dudana, hor jasotzen da gobernu ezberdinetako lan sailek duten aukera edo legitimitatuta daudela beste hitzarmen baten efektuak edatzeko hitzarmenik ez dagoen sektore batean, ez? Hau da, gobernuak berak edo gobernuako hitzaren lan sailak badaukala aukera edo legitimoa dala erabaki hori hartzeko, ez? Orduan, beraien esku dago hori egitea. Osa, aukera daukate. Zuen ustez, zergatik ez dago sektore honetan hitzarmen propio bat negoziatzeko aukerarik? Bueno, hor bere momentuan, orain dela urte desente, orain dela urte batzuk, saiakera bat egon zan adibidez erkidegoan, ez Nafarroan, etxeko langileen hitzarmen propio bat egoteko, LAB sindikatuak bultzatutako prozesua izan zen,
eta bueno, gu bertaratu egin ginen negoziaketa horretara, baino patronalak argudiatu zuena izan zen, beraiek ez dituztela familiak edo pertsona individualak ordezkatzen, baizik eta bueno, enpresak ordezkatzen dituztela. Orduan patronalak uko egin zion negoziaketa hori negoziaketa horri uko egin zion, eta hortaz, LAB sindikatuak demanda sartu zuen patronalaren aurka, gu ere gehitu ginen demanda horretara, eta lehenengo instantzian galdu zen, demanda galdu zen, eta helegitea sartu zen, eta hori oraindik auzitegietan dago. Osea, ez da egon konponbiderik arlo horretan, eta uste dugu, modu positiboan ez dela egongo, ez? Lehen instantzian adibidez, epaileak patronalari eman ziolako arrazoia, esanez, precisamente, beraiek ez dituztela familiak edo ordezkatzen, baizik eta enpresak. Orduan, horre auzitegiek daukate kasua eskutarten. Nafarroan 9.000 etxeko langile inguru daudela diozue, ze erakusten du datu horrek? Horietatik lehen esan bezala, milaka daude zaintza lanetan, ez? Beste batzuk egia da garbikuntza lanetan daudela, eta gure ustez, erakusten duena da, zerbitzu publikoek ez dutela behar bezalako zerbitzua eskaintzen edo koberturarik ematen, ez? Eta milaka familiek beharra dutela modu pribatuan zaintza lan horiek kontratatzeko. Hau da, dituzte menpekotasun egoeran dauden pertsonak, dituzte etxean, izan umeak, pertsona helduak edo ezgaitasun bat daukaten pertsonak, eta zerbitzu publikoak ez dira ailegatzen. Horre bideratzen diren baliabide eskasagatik edo dana dalakoa, baino ez dituzte zaintza lan hauek kubritzen, ez? Orduan, jendeak edo familiek derrigorrezkoa ikusten dute edo beharra ikusten dute lan horiek modu pribatuan kontratatzeko, eta horrek gehienetan ekartzen du modu prekarioan egitea. Orduan, zerbitzu publikoen gabezi bat ikusten dugu hor, argi eta garbi, ez? Gainera, langileen 28% inguru erregularizatu gabe dagoela salatzen duzue. Ze ondorio ditu horrek gure haien egunerokoan? Egunerokoan esparru guztietan eragina dauka, ez? Ez bakarrik lan esparruan, baizik eta beste dozein esparrutan. Eta horietako esparru ere garrantzitsu bada, zerbitzu publikoen sarbidea ere ukatuta daukatela askotan, eta hori adibidez adierazten da Sosa Arrazakeriak orain oindala gutxi argitaratutako 2025ko txostenean ere hori agerian gelditzen da, ez? Nola Sosa Arrazakerian salaketa jarri duten pertsonen artean, salaketa horietako asko dira zerbitzu publikoetako sarbidea ukatuta daukatelako, ez? Beraz, ondorioak dira, hori egunerokoan, ia esparru gehienetan, ez? Eta lanean, desde luego, ondorio oso latzak ditu. Implikatzen duelako, lan egitea inongo segurtasunik gabe, kontraturik gabe, eta inongo segurtasunik gabe. Hortaz, pertsona migratuen kasuan, hor jakin beharko lukete, nahiz eta egoera erregularizatuta ez eduki, eskubideak badituztela, baina askotan pertsona migratu hauek ez dakite eskubide horiek badituztela eta erabili ditzazketela beldurragatik edo dalakoagatik, ez? Esandakoagatik azkenen oso goera zaurgarrean egiten dutelako lan, oso bakarrik eta beldur asko dagoelako. Baina, ondorioak ditu esparru guztietan eta laneko esparruan bereziki. Haunitzetan entzuten dugu etxeko lana ikusezina dela. Zergatik gertatzen da hori?
etxe barruan egiten den lan bat delako, ez? Gainera historikoki, bueno, pues emakumeek dohainik eta etxe barruan egindako lan bat izan delako, eta orain, naizta, bueno, lan hori dohainik ez dan egiten, edo profesionalizatu den ein batean, jarraitzen du ikusezin izaten, ez? Eta azkenen, bueno, lehen esan dakoa, askotan ere internen kasuan, etxea da beraien lantokia, eta bueno, horrek zaurgarritasun handia ekartzen du, eta bueno, pues, adibidez horre aipatu dudan bezala, sosarrasakeriak egiten duen txosten honetan ere azaltzen da, nola beraiek jaso dituzten salaketak, bueno, lan esplotazioagatik jaso dituzten salaketen erdia adibidez, enplegu sektorean da, etxeko langileen sektorean da, etxe barruan, hori lantokietan, direla etxeak, gertatzen diren legeak ez betetzeagatik, ez? Orduan, bueno, horregatik esaten da, bai. Eta zergatik erraten da etxeko enplegua sektore feminizatua eta arrazalizatua dela? Bueno, feminizatua, garbi eta garbi gehienak ia guztiak emakumeak direlako, eta esan bezala, bueno, emakumeon gain egon dira zaintzalanak betidanik, eta orain, naizta hori ordainduta egon kasu batzutan, jarraitzen du egoten emakumen gain, eta, bueno, esango nuke gainera, azkenengo 2 hamarkadetan, zaintza sektore horiek oinarritzen direla, eskulan arrazializatuan edo migratuan, ez? Eta bueno, horrek dakarrena da, modu prekarioan egiten dela, lana prekarioa da, eta horregatik oinarritzen da eskulan migratuan. Hemen hemen gaudenok egin nahi ez dugun lanak, azkenen jausten da pertsona emakume eta migratuen ganez, eta hori da salatzen dugun. Zer erronka nagusi dituzue gaur egun etxeko langileek lan baldintzei dagokienez? Bueno, erronka nagusi bat izango litzateke jada legez dagoena betetzea, hori nik esango nuke oso garrantzitsua dela, ze, bueno, legeak bai jasotzen ditula hainbat baldintza eta azkenengo urteetan aurrera pausu batzuk eman dira etxeko langileen sektorean, baino askotan ez dira betetzen hitz egiten genuenagatik, ez? Familiek ez dituzte betetzen legeak edo lan baldintza prekarioak dira, bueno, hori, langileak daudelako modu ikusezin baten, enplegatzailearen etxean, eta orduan lehenengoa izango litzateke jada badagoena betetzea, eta gero guk eskaintzen duguna, guk eskatzen duguna, dala gainontzeko langileek badaukatena, dala erreferentziasko hitzarmen kolektibo bat, ez izateko bakarrik estatutuen, langileen estatutuaren erreferentzia hori. Erreferentzia hori oso oinarrizkoa dalako, eta oso oinarrizkoa dalako, eta merezi dutelako, hortikorako lan baldintzak izatea. Zaintza sistemaren inguruan ere hitz egiten duzue, ze lotura dago zaintza ereduaren eta etxeko langileen egoeraren artean? Bueno, iruditzen zaigu erabat lotuta daudela bi gaiak, ez? Hau da, 2023an izan zen greba feminista orokorra, eta injustu zaintza lanak zitun erdigunean greba honek, guk egun horretan greba feminista orokorraren egunean aldarrikatu genuena izan zen zaintza sistema publikoa, doaina, unibertsala, kalitatezkoa eta erantzunkidea, eta orain dugun sistema erabat kontrakoa da, ez? Daukagu zaintza sistema bat erabat privatizatuta dagoena, enpresen esku dagoena, enpresa horiek nola ez, nahi dutena da dirua egin eta negozioa gailentzen dute, eta ikusten duguna da prekarietatea diru publikoarekin finantzatzen dela. Ze enpresa pribatu horiek, sartzen dira zaintza sektoretan
lizitazio publikoen bitartez, orduan ordaintzen zaie zerbitzu hori emateagatik diru publikoarekin. Orduan, hortaz, oso vinkulatuta dago, zaintza etxeko langileen kasuarekin, ez? Zaintza sistema honek ez dituen eskubritzen, menpekotasun egoera guztiak, eta pribatizatuta dauden, ez, eta jende askok ere ezin dituenez ordaindu eta abar, bukatzen dute, jende askok edo familiek edo bukatzen dute, etxeko lan horiek modu pribatuan kontratatzen, ez? Orduan, gaur dugun sistema honetan, zaintzak privatizatuta daude, familiarizatuta daude ere, hau da, familian kudeatzen dira, eta zaintza lana bera, ez zaio aitortzarik egiten, ez? Orduan, hor ikusten duguna da, zaintza lan batzuk ere profesionalizatu egin behar direla, eta hor bide bat egin da azkenengo hamarkadatan, eta sakondu behar da horretan. Eta ze ezaugarri izan beharko lituzke zuen ustez kalitatezko zaintza sistema publiko batek? Komentatu bezala hori guk genitun 5 aldarrikapen nagusi eta dira, zaintza sistema publikoa izatea, doaina, unibertsala, hau da, mundu guztiak edukitzea eskubidea sarbide, zaintza sistemaren sarbiderako, kalitatezkoa, hau da, lan baldintza duinak izatea, eta erantzunkidea, ez? Hau da, ez jaustea bakarrik emakumeen gain. Orduan, langileek hori, lan baldintza duinak eduki beharko lituzkete, eta horrek suposatzen du, lan egitea adibidez lanaldi osoan, eta ez lanaldi partzialekin, sektore askotan lan egiten duten bezala, segurtasun neurriekin, eta uste dugu, sistema ez lukela, ez litzatekela egon behar enpresa pribatuen esku. Ze inkluso kasu batzuetan ere funts putreak daude sartuta horretan. Azkenen, gizartaren sartze prozesu honetan, enpresek ikusi dute hor aukera bat daukatela, diru egiteko, negozio bat badagola hor, eta horretan sartu dira. Orduan, pentsatzen dugu, zaintza lanek negozioaren gainetik egon barko liratezkela. Orduan, zer eskatzen diozu zehazki Nafarroako gobernuari? Nafarroako gobernuari implikazioa eskatzen diogu. Orduan, lehendabizi uste dugu minimoa dela erantzun bat ematea, edo inkluso bilera bat egitea gurekin etxeko langileen lan baldintzen gaia jorratzeko eta kezka partekatu ahal izateko, eta hori da eskatzen dioguna. Eta urtero egiten dituzten aurrekontuetan ere, greba feminista orokorrean planteatu ziren aldarrikapenei erantzun bat ematea. Ze zaintza sistema ez da eraldatuko, ez baldin bada baliabiderik jartzen, eta baliabide horiek ikusi behar dira ordezkatuak urtero gobernuak egiten dituen aurrekontu horietan. Zer mezu bidali nahi diezue gobernua babesten duten alderdi politikoei? Alderdi politiko, gobernua babesten dituen alderdi politikoei pixkatantzeko mezua. Gai hau, agendaren erdigunean ere kokatu behar dela, presioa egin behar dutela, eta beraien gobernuei, beraien babesa emateko ere, baldintza batzuk jarri behar dituztela. Eta gainera, horietako alderdi horiek greba feminista orokorrarekin bat egin zuten, atxikimendua erakutsi zuten, eta gero ez da ondoriorik egon. Eta urtero laguntzen diote gobernuari aurrekontuak onartzen, baiezko bozkarekin edo abstentzioarekin, eta aurrekontu horietan ez da jasotzen zaintza sistemaren inguruko ezer. Orduan, hori da eskatzen dieguna. Presioa egiteko eta beraien gobernuari ematen dioten babesa baldintzatzeko. Herritar askok etxeko langileen lana behar dute euren egunerokoan, ze garrantzi du horrek gizartearentzat? Gizartearentzat
erabateko, hau da, familiek egia da, egunerokotasunean behar batzuk dituztela, ikusita zerbitzu publikoen gabeziak edo hor dauden zerbitzu publikoen gabezia, orduan familia horiei ere eskatzen dieguna da legea betetzeko eta lan baldintza duinetan kontratatzeko, ze ez gara sartuko ere bakoitzak dituen beharretan, eta hori gizartearen onurarako izango da. Justizia kontu batengatik, hau da, etxeko langileek ere badaukatelako gainontzeko langileek duten eskubidea, lan baldintza duin batzutarako eskubidea, hitzarmen kolektiboa edukitzeko eskubidea, eta baldintza hobeagoetan baldin badaude etxeko langileak, izango da guztion onurarako eta zaurgarritasun egoerak saihesteko eta zentzu horretan barne kohesiorako ere balioko luke. Orduan, kohesio sozialean aurrera pausoak emango genituzke. Eta bukatzeko, zein izango litzateke zuen nahia datozen hilabeteetarako? Eta ze espero duzu helegite honen bidez lortzea? Espero duguna da, behintzat gaia gizartean eta erdigunean kokatzea, esan bezala, obviamente espero duguna da, gobernuak erantzutea, baiezko erantzun bat ematea, edo behintzat, bilera bat eskaintzea gai honen inguruan hitz egiteko, baina espero duguna da, gizartean gai hau egotea, kokatzea, partekatzea etxeko langile pairatzen dituzten lan baldintza okerrak eta prekarioak erdigunean, guztion kezka izatea eta erdigunean egotea, eta hori da nahi duguna, eta aliantzak egitea gainontzeko etxeko langileen elkartekin, eta aztertzeko denok elkarrekin zer egin dezakegun. Hori izango litzateke gure nahi. Leire, mil esker, gurekin egoteagatik, tartetxo hau guri eskaintzeagatik, eta haunitzetan itzalean gelditzen diren pertsona hauen errealitatea plazaratzeagatik. Mila esker zuei. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur, hodei gehiago ikusiko ditugu, eta tenperaturak behera egingo du. Zerua une askotan hodeitxe egongo da, eta hodeiak ugariagoak izango dira ipar partean. Horrekin batera, ezegonkortasuna ere handiagoa izango da, eta arratsaldetik aurrera, zaparrada trumoitsuren bat edo beste bota dezake. Bihar asteartean, giro lasaia gailenduko da, eta bero egingo du. Goizean goiz, hodei batzuk agertuko dira, baina goizean bertan desegin eta eguzkitsu geratuko da. Arratsaldean, bero hodeiak ager daitezke, baina ez dute garrantzizko ondoriorik ekarriko. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da, arratsaldean iparraldekoan nagusituko da, eta barnealdean zakartu egingo da. Barnealdean tenperatura maksimoak igo egingo dira, kostaldean aldiz igoera ez da nabarioa izango. Honaino, gaurko saioa, espero dugu zuen gustukoa izatea, eta hurrengora arte. Ongi izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.